Ni Aloñentxa Orrandieta naiz. Eta ni Nekane Madariaga. Erakusketa hau komisariatu dugu eta Euskal Museoko teknikaria gara. Lezoko Zubitxo dantza taldearekin proposamen bat jaso genuen, bere garaian pixka bat Eulalia Baituaren argazkiak Euskal Museoan daudenez, horrekin lotutako zeozer egiteko, ezta? Eta egia da, badugula funts oso potentea, piezak ere asko dauzkagu museoan, eta hortik pixkanaka joan zen bihurtzen hasieran beste forma bat izango zuen, baina azkenean bihurtu zen gaur egun daukagun erakusketa. Eta gainera museoa zarratuta dago lez, pentsa genuen modu oso on bat izango zala, zabaltzeko daukagun argazkin bilduma, eta baita jantzien inguruan betin daudelez, milaka galdera, telefonoz eta bai mailez, purbet lagunduteko jente horri, edukitzeko onelako gauza, lagunduteko egiten jantziak, ero. Eta gure referentea ganera museoan, eta honek gauzatarako ez dago beran modukorik. Oinarria, ze pixka bat bere argazkietan oinarritu gara iristeko lau jantzi proposamenetara, eta nahi genuen pixka bat bere argazkien ikerketaren bitartez, eta ikusten olakoak ziren, bertan agertzen ziren emakumeen jantzien ezaugarriak, sakondu ahal izatea, garai zehatz, Eulalia 19. mende bukaera eta 20. hasieran kokatzen da. Orduan, garai hortako errealitate hori erakusteko modurik onena iruditzen zitzaigun. Eulalia Baituak lantzen dituen gaiak, lantzen dituen moduan, ez dagoela bestelako erreferenterik eta guretzat dira, argazkiak bere hortan badute izugarrizko baloreaz estetikoki oso potenteak dira, baina gainera guretzat badira dokumentazio iturri bat, guk bilduman ditugun hainbat pieza, hainbat elementu jantzi eta bertan agertzen direlako, erabiltzen ari diren momentuan. Hori da kamera berezi batzuk jarri zirena oso modan, eta ganera bera Liverpoolen egon ziren bizten eta Inglaterran, sumatzen dugu, han ikasi zuela, hori teknika eta han ezagutu zuela. Eta gakoa da kamera bat dekona bi objektibo. Orduan, begiak moduan hartzen du bi irudi. Hemen dekoguzu plaka bat tamaino handian. Orduan, kamerak hartzen du irudi berdinetik, bi irudi apurbet desberdina, apurbet mobidute moduan. Hemen ikusten da gizona eta hemen ez da ikusten. Eta hori kristalesko plaka batean, gero bai positiboan edo bai negatiboan jarri daiteke. Eta hori gero sartzen dozu bisore batean, guk ezagutzen dugu zenakoin modernoak onelakoak izaten dira. Honek begiratzen dozu eta irudimentzioetan ikusten da. Eta orduan garai hartan, bazegoen guk ezagutzen dugun 3D-a, han bitrinan dekozu ez garaiko bisore bat, eta bai kamarak eta plakak ikusteko ez dira, oso plaka txikiak erabiltzen zituen Eulaliak. 4G8koak, oso txikiak. Lagundu jendeari edukitzeko bai patroiak ez ganera atara doguz liburu batzuk, hemen indoguz 4 adibide oinarrituta argazkietan ikusten, lanean ikusten dugu honela jantzita, asteburutan edo romeritan horrela, eta joan gara banatzen 4 esparrutan, eta horre 4 proposamenak dira hemen agertzen direna. Oraingo honetan, 2. proposamen liburua urten da, eta da horretarako lagunduteko jendeari gauzak edo erropak egiten direnen, baserritar erropak egiten direnean, erraztu apurbet hori lana ze batzutan saia izetan da. Bai, eta gero bada ere, honen atzean ere badago balorean jartzea, askotan ematen du hori ez direla hain elementu garrantzitsuak joskintzarekin zer ikusia daukatenak, hemen saiatu gara erakusten nola, pieza hauetako bakoitzak atzean daukan lana zenbaterainokoa den, ze teknika dauden, ze oihal desberdin dauden, nola evoluzionatzen duten ere, ze hau Eulaliak erretratatzen duen momentu hau aldaketa momentu bat da. Orduan jantzi tradizionala eta sartzen diren joera berriak hor topatzen dute elkar eta hori erakusten dute argazkiek. Orduan horratzean dagoen lana eta dagoen jakituria hori guztia normalean emakumeek zeukatena eta emakumeek egiten zutena hori ere balorean jarri nahi izan dugu.
dantza taldetara jo genuen beraiek izan direlako normalean jantzi tradizionala mantentzeaz, errekuperatzeaz, begiratzeaz, bere ezaugarriak berreskuratzeaz arduratu diren taldeak. Orduan, beraien gana jo nahi genuen, jakiteko zeinek oraindik mantentzen zuen garai bateko joera hori, egoten zala beti norbait edo talde bat atzean josten zuena behar zen guztia taldearentzat. Eta orduan jo genuen dantzarien biltzarretara. Proposatu ziguten, ia guk nahi genuen parte hartu, eta, hirurak esan genuen baietz, eta hasi ginen, gauzak planteatzen. Lan handia izan zen, porque egin genuen pololoak, azpiko gona, alkondara, korpinoa eta jaka. Bi aldiz egin genuen jaka pizka bat txartotera zan gero egin genuen berriro. Prozesua erreza izan zen, porque haiek ekarri zizkiguten gauza guztiak. Ekarri zuten material osoa eta batez ere patroiak, ze guri pilo bat interesatzen zitezkegun patroiak eukitzea ere bai. Baina aldaketak egin behar izan ditugu, ze gauza batzuk ez ziren ondo gelditzen. Adibidez, hau amentala esan duguna, da kokoro, hemen Bizkaian dugu Bizkaian eta Euskal Herri osoan uste dutana, indigo egiten duena. Eta gero patroiak ere. Patroiak ere, indugu beste neska batekin, hori zen da purbete profesionala dala, eta bere laguntza, profesional baten laguntza behar genuen, eta berak egin zituen patroiak, eta gero eraman ziren horre patroiak oialara, eta orduan ikusi ziren akatz batzu, hau ez da ondo, aldatu inberdogu, beste hankendu, hemen gehitu, eta apurke joan ginen definitzen patroiak. Patronista, gero digitalizazioak eta horrek bai izen direia profesionalak. Gainera hori da, daukan parte politua izan dela talde lan bat. Hemen atzean dagoela hori, talde oso baten lanaren emaitza. Eta gero indugu bideo bat bere, ikusi deien prozesu guztia nola izan da. Esan nahi dut, azkenean delako prozesu bat argazkia erabili dugulako oinarri bezala, baina argazkitik heldu garelako lau jantzi proposatzera, ez? Eta hor tartean egon den bideak delako kapenatik horratzera egin duguna. Bi tresnak hemen erakusketa honen oinarri diren bi tresnak biltzen dituena, eta bi elementu horiek, erakusketan importantzia daukaten bi elementu horiek, bai argazkiak eta bai oiala, eta oial ehungintzari lotutako eta joskintzari lotutako guzti hori biltzen dituena. Balmasedan La Enkartada Fabrika Museoan aurkeztu genuen, iruditzen zitzaigulako gaiaren aldetik ere, zeukan lotura berezik garrantzitsua zela. Bertatik hona etorri da, Ondare Aretora, eta gero udantan Orduñara joango da, Orduña Hiria Museora, eta 2026an Gernikara eramango dugu Euskal Herria Museora. Bakoitzean ari gara, jantzi bakoitzari dagokion patroi liburua aurkezten, Balmasedan aurkeztu genuen ospakizun formaletako jantziaren patroi liburua, Ondaren aurkeztu dugu baserriko laneko jantziaren patroi liburua, eta hurrengo bilekuetan falta direnak aurkeztuko ditugu. Guri nahiko ona, ez da, jentea positau, gauze txarrak ez dozko ez esaten, ez gara enteratzen, eta bai patroi liburua bere ondo saltzen da, eta ez dakiz oso pozik uste dut una jentea, eta ganera bizitak, dana daude beteta, oso lan polita izan dana, talde guztiarena, emakumeak oso emankorrak izan dira, lan egiteko eta prest egon direz, edozein kanbiorako, edozein gauzatarako, eta oso polita, asko ikasi dugu bat abesten gandik uste dut, ez da? Bai, eta gainera hori batez ere, jendearen implikazioa badantza taldeetan, eta egiten diren lan ingente eta terrible horiek inoiz ez dutenak olako, hori ez zaiena garrantziarik ematen, eta hemen ikusi dugu, eta saiatu gara horri ere balorea ematen, eta ikusten zenbaterainoen importantea hori egiten pasatzen den denbora. Esan nahi dut, daukan artisaun lana dela izugarria eta rekonozitu beharrekoa, ez? Esperientzia oso polita izan da. Eta oso aberasgarria izan zen. Gure arteko lana oso polita izan zen. Bai, nola, igual guk pentsatzen dugu, ze bakarrik da gona bat edo bakarrik da alkondara bat, baina gauzak ikasi duguna da, ze beraientzat gauzak desberdinak dira, eta nola aprobatzen dira oialak eta zerekin egiten dituzten hainbat gauzak. Oso importantea izan da ere bai, buelta, ezta? Ze gero museokoek egin dituzte
liburuzkak, arropa bakoitzak dauka bere liburuzka, eta hor ja bai ipintzen da oso ondo zelan egindan pieza bakoitza. Eta daukagu ere bai patroiak, eta hori gero buelta ere bai oso polita izan da. Ez da bakarrik guk egin duguna baizik, eta gero jaso duguna ere bai. Así que fenomeno izan da. Zelako ondo egin genuen, ez da? Zelako harin, eta, bueno. Eta bai, egingo genuke berriro beraiekin olako kolaborazioaren bat. Seguro. Azkenean, helburua Lortu dugu, uste dut, ez da? Da zabaltzea eta ganera, gero ja, birritan edo hiritan ez ja jendea egin du, prendak, patroian laguntzagaz, eta esan dozku oso ondo daudela.